Telefono euskaraz paratu nahi? Android sistema eragilea erabiltzen duten telefonoak euskaraz paratzea aski erraza da. Ara, mugikorra euskaraz erabiltzen ari naiz. Ea ba. Eguraldia, egutegia, argazkitxo bat. Eta aplikazioak deskargatzeko, proba dezagun Spotifyrekin Play Store erabilita, euskaraz noski. Bidenabar, ezagutzen dituzu mugikorretan instalatzen edo online erabiltzen ahal dituzun euskarazko joko eta jolasak? Hona hemen bakar batzuk. Eta oroitu, zure nabigatzaileak erraten dio interneti zein hizkuntzatan nabigatzen duzun. Hala, web garatzaile, robot eta interneteko enpresa handiek informazio jaso eta horien arabera erabakitzen dute edukiak euskaraz eskainiko dituzten ala ez. Beraz, interneten ere euskara existitzea nahi badugu, bertan euskaraz aritzea ezinbertzekoa da. Bideo hauetan baliabide gehiago aurkituko duzu.